guztioi. Komentatu zidate, esatiko bat hartziko zerbait musika web horri buruz. Nik musika ematen dut usatzen garain, duenez ikatea duena bertan eskolan. Orduan, horren dela urteak hasi nintzen baliabideak, nik egindako materialak plazaratzen web honen bitartez, plataforma honen bitartez, eta gaurkoan banoa, joan daiz apurka sare bat egiten, eta ja gutxi gara daukat gehiena borobilduta, eta hori da azkenengo emaitza, hori da aldaketak, eta hori da gaurko saioan aurkeztuko dana. Beraz, segundutxo batean, handitzen dudan pixka bat hau, esatuko txikia, gainera ordenagailu hau daukaguna, eskolan bezala. Azteko, bertan eginiko dut, ona ailegatzeko nire web horrera, ailegatzeko badu aukera batzuk, nahikoa da pintzea Googlean Ikasmus, eta bertan agertzen gara, baina bestela badu desabide batzuk laburragoak, adibidez, nahikoa da ipintzea alako laburdurak Bitly, eta gero ja Ikasmus, aurkibidea, eta ja horrekin egatzen gara osagian zentrora, nunea. Bano hori pintzen hemen han ikusten arrutsua gainetik daukadana pasaduta. Material guztia du bezabalik, beraz ez daukat ez giltzatuta, hasieratik beten duen nik hartzen dudan moduan beste erikutatik materialak, nire ustez bidezkoa da aldi berean nik egiten duena, pasaratzea eta ustea libre edo norentzako. Ez dago inolako arazorik erabiltzeko, aldatzeko, moldatzeko, berdin zait. Nik ez daukat arazorik. Hemen agertzen da, hau da hau da Wix plataforma. Baina, egia esan nik erabil dute plataformak, web horriak, momentu batean blogak. Zergatik hau? Niretzat, honen abantaila da multimediaren erabilera. Oso erreza dela, honen bitartez multimedia jartzea musikarako. Audioak, bideoak, partiturak, eta horregatik aukeratu duen Wix, baina hemen barruan, adibidez, agertzen den moduan, badira bakoitza da Wix bat, esan dudan moduan, sortu dut sare bat. Beraz, laukitxo bakoitza da plataforma txikitxo bat. Eta azkenean joan naiz guztiak elkartzen, hau lortu arte. Dagoen moduan, lehena da PDI, hau da erabiltzeko batez ere arbel digitalarekin. Beraz, gelan bertan arbela digitala erabiliz, erabiltzen dut hemengoa. Bigarrena, Ikasmus web horria hau izan zen hasiera. Suposatzen da, han egon behar dela dena, baina arazoak eduki ditut azken boladoan, zeiak bi aldiz igotako irudi guztiak jauzi dira. Utsin dituen zerbitzaile batean eta zerbitzaile desagertzean neukan egindakoa bertan bera agertu zen. Hasi nintzen berriro apurka aretitzen dandana zerotik, eta neukan egin berriro martxan, berriro horrengo zerbitzailea desagertu zen, eta oraintxe bertan badago kirikolo. Gauza batzuk bai, baina besteak falta dira. Atletik, zerurik ez. Eta hemendik aurrera, horrengo beko partean agertzen dira txirruerako zonaldeak. 3. maila, 4. maila, 5. maila, 6. maila, soundtrack badira pelikuletako materialak eta kantak. Hasiera batean, ADI, PDI, arbela digitalarekin zer edukitzeko, erabiltzeko dagoen moduan. Hau da, erabiltzeko gelan bertan ikasleekin. HH, hemen ez dago gozo handirik, baina HH-erako saiatu nahi sartzen hortik zerbait interaktiboa, momentu batean umeek klikatzeko
Zutxu balte, segun ditxu balte, jetxiko du volumena, bestela jetxiko dira goitik. Bai. Uste badu. Jetxiko torrela, bada, sakatzea gainean eta zuzenean entzuteko. Arago puntutxo bitartez, hori da orkestra bat, barruan ipintxerakoan, bada errepikatzea edo memoria lantzeko, momentu batean... Bai, fuck, nazain! Da zein... nor jotzen du, goraztea eta errepikatzea gainean. Eta ondo badago, aurrera. Beste bat horren modukoa dude, amos oparitzeko ikat musofonoa, ez da berdituko. Jotzeko laminen gainean, eta goteko soinuak bilatzen lokitxoetan. Edo beste bat, alako animalitxoa, jantzea martxan. Jolasteko umeekin musika geran. Horrezkuntzakoekin, egon dugu zerbait gehiago, logikoena izan behar zen, bueltatzea zirala, eta esan da moduan, badagoela zare bat, beti, etxetxo honetan, jagonez aurkibidera. Eta bilatzen badut, aurkibidean, web horrian, dagoela beste batean, atxeatzerako materialak, hemen hau guztia dira bideoak, gehien bat. Bestiak, bideoak, aurkantak, umentzako, bideoak esateagatik, sekula sekatuta nik ikusi da moduan. Zerratiko dela? Ez dakit, bazen aukera bat. Dagoenean ipinita ikasmuz, badira nik sortutako materialak. Beraz, hauek bideoak daude guztia YouTubeen, eta zer egin dut, sartu bideo edizioarekin, hartu momentu batean fitxa bat, banoa fitxa hori mosten edo prestatzen, eta musikarekin batera, egaten bat, hauze, esateagatik. Hori bazen txaneraren esparatu. Etaporen tamina, jarri ditut elementuak. Jarri ditut elementuak, apura movimentuz, eta, sin más, bideo edizioa. Horrelakoak, bideo guztiak. Azkenean bada jolastea apur bat, badu eparitzeko, jarritxekotan, kelape horretan, edo pagatu behar, adi bedoi web horriarekin, beste zikloetan, hasten banaiz, lehenengo zikloan egin du zikloka, eta gero mailak abarruan, lehenengo zikloan agertzen dira, hemen puntuitzuekin aldiz pasatu, parte harinago. Batzuk dira flash artxiboak, beste batzuk, beste batzuk kanpoko web horriak. Abiadura. Hau da eskola pasada. Dakasunen dena prez, falta da... Esperan. Eta, barkatu da, bitartean... Bai, bitartean... Hau guztia, zu bakarrik egin duzu? Esan dudan moduan, materialak, badira, nik egindako sortutako materialak, edo momentu batean, kanpotik hartutako materialak hemen jarrita. Repositorio moduan, ez da gustatzen blogaren forma, zen eta blog batean azkenean dena doa. Desagertzen azpitik, ez eta gero estekak edo jarri, eta hemen nik edukat karpeten bitartez hobeto antolatuta. Horregatik operatu nuen hau.
Petarra interaktiboa, hau umeekin erabiltzen dut, zuzenean gela, natzeko notak edo vertikazen notak, ezagatu, ezago da, zein den notaren izena, berdin zen. Horrela, beste guztia. Hau adibidez, bada musika maestro web horritik hartutako estilofono bat, flash artxibo batean, orduan zer egin duen, hartu nuen alako fetxeroa, hemen dago mi taula de musika, handik hartuta, eta euskaratu nuen. Zergatik, zegoen ez erderaz, zabaldu nuen alako artxiboa barrutik, alatu dituen izenak, eta berriro antolatu nuen eduketxeko dena. Da jotzea gainean, telefon batekin, handira ikusi noten izenak, edo zenbakiak, aldatu eta esatuko metalofono bat. Hau da, egiteko arbelan, edo garriloi bat. Horrela, gauza guztiak. Badaude mila jolas, mila aplikazio. Gero, nik egindako aplikazioen artean, adibidez, sartuko dut bosgarren mailan, azken boladan hasi naiz egiten beste ekintza motak, adibidez hau, bosgarren mailan egiten musika bigarren egoraketa, hau izan zen iaz egindako test bat. Eta hau egiten dugu gelan, umeekin, ordenagailuekin, hasi galdategian, hemen ezin dugu ikusi. Arazoa da pantailaren resoluzioa ez dela egokia, horren agertzen da txikituta. Honela zen agertu behar. Zabaltzekotan beste pantaila batean agertzen da galdetegi bat. Lehen ikusi dugun moduan Classroomean, formulario modukoa, baina honela pantailak badira alde batetik baditu galdera ezberdinak. Lotzeko elementuak, puntuatzeko puldeak, amaitzen duenean, bidatzen dit nire korreora zuzenduta, ikarre bakoitzak egiten duena, hemengo egiterakoan ez doa inora, baina nik gelan sortzen duenean, ez dakit ikusiko den 6. mailakoa. Baina arazoa da HTML5, eta orduan, zuzenean, pantaila txikitxoa denez, badago hartzen telefonoaren formatoa, eta nik ez nuen prestatu telefonorako, prestatu nuen ordenagailurako. Adibidez hemen, ez, gauza bera. Badago hartzen telefonoaren formatoa, hau ez da. Agertzen zire marrazkiak, puntuak lotzeko, behetzen modu zuen, esan duan moduan, alako tesak, gero bena ametuta galetegia alda gertan bera geratu, ikasleak aldo ikusi zer dagoen ondo, zer dagoen txarto, zuzentzeko, eta momentu batean nik prestatzen badut ebaluatzeko bai daukadala pestaina bat, esateko, hemendik aurrera ikasle batek egiten duenean, biatu nire korreora horren kopia. Bai, daukate kopia eginda galdera guztiekin, emaitza guztiekin, eta gainera dut ikusi non dagoen arazoa, zergatik bai, zergatik ez, ematen du aukera usteko galdera zabalik, ikasleak idazteko nahi duena, beraz ez dago itxita, eta, segun nola egiten den, hautagu beste gare bideak. Zer gehiago, bestelakoetan joan nahiz ipintzen instrumentuak, orkestra, instrumentuak esateagatik, joan nintzen bilatzen instrumentu guztiak, daude hemen gutxi gora ipinita zekatuta, biolontzelo, nahi duzu itxun biolontzelo bat, santo kasu zenioa, Juan Aurrengo familia, edo haize zurezkoak, metalezkoak, trompeta bat entzuteko. Eta bar. Bat esteatzeko, ez dago astirik dena azaltziko gero. Hemengo adibidez bada YouTubeen, bilatzen dugunean playlist bat, beti agertzen da hortik dago moduan, orduan zer egin duen, hartu nuen playlist hori, eta gero jarri nuen bakoitzaren gainean laukitxo bat ez da ikusten, joateko zuzenean horri horretara, nik hemen sakatzen badut biolontzeloa, zuzenean badoa biolontzeloaren bila. Zabalduko da, YouTubeko horri aldea ikusteko biolontzeloa.
Baina hori lortu nuen egiten hasiera batean argazki bat, eta gero argazki horretan ipintzean laukitxoa interaktibo, estekak arabiatzeko. Erreza, baina bueno. Eta, bueno, amaitzeko nekin, txiloaren partean, hau da, hirugarren, joan naiz ipintzen mailaka nik aukeratutako abestia, areta garbi. Orduan, aukeratzen badut hirugarren maila, etortzen naiz hasieran agertu den aurkibidean, aurrerako laukitxoak, hirugarren maila, hau da, nik prestatzen dudan materiala lantziko hirugarren mailan. Zer egin dut? Hasi bilatzen abestiak, sonfor, hauze, finale badela partitura editoria, finale programarekin sortu dut partitura, gero apaindu dut apurtxo bat itxura, gomiak edukitzeko horrean partitura onera, eta gero audio editorekin sortu ditut musika fitxeroak astiroago etxuteko luzenean. Horregatik, aldo gogera zuzenean erabili honekin. Hori bazen hasierako soinua, baina astiroago. Originala, bazen hau. Momentu batean ikusten badut jendea ez dela llegatzen, saiatuko naiz beste bat ipintzen hemen barruan, izateko txikiago. Gustatzen gara hasierako lekura, eta gauza bera, abeste guztiekin. Sortu du partitura, barruan, azpian egongo da audioa. Txiloekin batera gotzeko. Nahi badugu kurtsu soldatu, berriro. Horretan, bueltatzen gara aurkibide nagusira, eta nahi dut adibidez, seigarren mailakoak. Hemen egongo da seigarren mailako partiturak, batzuk agian ja sartuta, hemenik egongo da momentu batean guaka-guaka. Edo ez dakizen, sitipego, hauek batzuk dute ja sartu. Baina, beste batzuk, pues bueno, hemen dukat ipinita. Hasiera batean, partitura moldatuta, egin duen moldaketa txirurarako. Partitura originala, badago hemen ondoan, hau izan behar zen partitura originala, baina kontuz, hori irakurtzeko zaila denez, erraztu dut bestera batean. Gero, horren gainean, jarri ditut audioak, astiro, baina hau da, originala, momentu baten ikusteko bideoa, dio dute. Eta horrela gauza bideekin. Bueno, da ikusteko... Baina, hori egiteko erabili duzu beste bandera digitala, no? Bai. Hau da zin dizut erabiltzen. Haukate, normalean, hortik zer erabiltzen dut momentu batean. Ipintzeko azpitituluak, gustatzen zait, Tarafun. Horrekin egiten dute azpitituluak. Momentu batean, bideo editoria bat da, gustatzen zait, Adobe Premiere. Audio editoria bat da, gustatzen zait Oilab programa. Momentu batean bideo editoria esan dut, editoria, gero ja partiturak eta gustatzen zait finale programa. Gago jendea Sibelius, gero de compiladoreak, frase artxiboak aldatzeko, kode HTML, bueno, ja da hiru editoreak, eta gehien bat, dagoenez dena lotuta sare horretan, bada tresatzeko. Finale zein? Finale? Finale bi edo... Finale da programetik abertzen dut azken dugu.
Baina, segun, baude beste aperturak. Zen da Sibelius, zen da Encore, aperturak egiterakoak baude aukeraz. Bai, berak egingo da. Bai. Konturatu naiz ez dira erantzun. Hemen, eta... Bera denean da... Azkenean badira herramientak. Eta ez dago goza bakarra. Da bata bestea segurutuak zen erabili. Atzo Jordi Adelet bere hitzaldian komentatu zuen, oraindik gehienok daukagula mentalitatea analogikoa. Hau da, ez dakit egu zineten, baina botila baldin badugu eta konpartitzen badugu, botila ura bukatzen da. Baina berak dauka mentalitatea digitala. Hau da, konpartitzen duzunean artxibo bat digitala zuk ez duzu galtzen. Besteak irabazten du. Ezta? Eta, bueno, pues... Nik material asko eta asko, nik moldatzen ditut. Gauza batzuk sortzen ditut, baina berean gauza asko hartzen ditut moldatzeko. Erabiltzeko edo zuzenean, nire gustu badenez, jartzen dut nire plataformaan. Orduan, egiten da moduan, bidezkoa da... Nabaritzen da. Urteak dira. Eta gero da denbora. Hau ez da egiten egun batean, apurka. Batzutan gaude boladak dagoela bertan bera utxita eta ez dute begiratzen zertarako, bueltatzen ezenean dena dagoan kasgora, eta zer edo da, adibidez irudi guztiak desagertu ziren. Hasi berriro denek pintzen. Edo beste momentu batean YouTubeko bideoak, bai, ez dago, desagertu da, apurtxo bat mantentzen. Gero ja galderarik, ez dakite... Pues eskerrik asko, mila esker.